Aupa Joseba, ongi etorri Iturrieta Sagardotegira. Iturrieta Sagardotegia daramagu 23 urte gutxi gora bera zabalik, Gasteiztik etorri ginen familia guztia lan hau egitera, eta lehenengoko gauza hori sagaztia landatu. Aurten loraldi atope dauela. Hauek dira 20 urteko arbolak, totalean ditugu 1500 arbola inguruan, eta espero dugu ezer gertatzen ez bada, usta ona izatea. Eta hori izan nahi du 20 tona hektarea. Eta gutxi gora bera, 4 hektarea ditugunez, egin kalkuloa. Sagar mota gehienak, Euskal Herriko sagarrak, bat ditugu landaketa berri bat, Hasien Zareko proiektu barruan dagoena mota desberdinak aukeratutakoak baserri desberdinetatik, baina gehien bat dira sagarrak, oso garrantzitsua da, ekologikoan gaudela, hasieratik, eta hortarako belarrau edo sagaztiak zaintzen ditugu gure poniekin. Gero gure produktuak horrela ateratzen dira, produktu onak, ekologikoak, eta, perfectos. Eta orain, joango gara Sagardotegira, nire bazkidearekin, Juan Antonioekin, ikusteko gure produktuak, egiten ditugun produktuak. Sagar etorten da nie, lehengo ataraten da hau da sagar sukua, eta hau alkohol gabeko produktu da erateko. Eta hortik aurrera, hasten gara sagardoa egiten. Sartzen da kupeletan, eta hor fermentei dutzen da. Bi fermentazio dauko, alkoholika eta malolaktikie, eta heltzen gare ona, Iturrieta markak, bertako Sagardoteko sagardoa. Hau, betiko sagardoa, txinparta finakin, horiska kolorekoa, eta bere garras puntotxo bateaz, betiko hemen Euskal Herriko sagardoa. Hemendik aurrera, hau base moruen aukita, hasten gare beste danak ataraten. Hau bestea, kriantza, sagardo kriantza, Mendibitzu markakoa, Mendibitzu da nire baserria, untzilan dauena, da 2 urteko sagardaua, aretxesko barrika baten egonda, eta dauko egurren toke bat, gorputz geixau, iluntxua bada, geixena nabaritzen da gustuan, egurren toke hori. Eta aurten atagun produktu berria, kedok hau. Haudek sagardo aparduna, Garrastegi markakin daukogu, Garrastegi da nire aman baserria urrunagoko urtegian azpien dauena, da meto xampanoa egindako kaba moruko bat, kaba aztendok ardautxuriaz, guk azten gare sagardoarekin. Orduen, sartzen da, sagardoa botellan, fermenta huitzen da, eta azten die, nahasketan, liak puntara erueten poliki-poliki. Poso dana geldiketan da hemen puntan, eta hau kongelauetu itxen da punta hau. Orduen, kentzen da txapie, orduen dau txapiekin, irteten dau poso dana, bete itxen da, guk kasu hontan, betetzen dugu produktu berdinakin, horregati da brut nature, eta jartejako kortxue eta lambria. Geu pentsau ginen, sagardo apardun bat egitea, asparneko neska batei probatu nutzen, eta asko guztau jaten, eta horako egeuken behin bio. Eta holaxen, pentsau eta egin. Hau ikusten duzun moruen, ia dauko karbonikue sartuta, sagardoan bertan, burbujie luziedok, vertikala egoten dau, kaban estiloko produktu bada. Oso freskagarria eta gozu erateko. Joseba, espero dugu, hemen dugun azalpenak gustoko egizetia, eta ikusle guztiai konbidatzen dugu etortzia probetan gure sagardo aparduna. Hemen, Iturrieta Sagardotegian, Aramaioko baiaran.